Bueno, momentu honetan ja astear gara Zagardoaren festa handi honekin, eta gaude, bere momentuak eskatzen duen urduritasunarekin, baita ere, emozioa. Nik uste dut Zagardoaren munduak eskatzen duela halako urduritasun bat edukitzea, eta batez ere, emozio hori festa bilakatzea, ez? Zer da azkenean Zagardoa txupito bat edatea, ez? Festa ez bada. Etorri, bai. Hemen dago Zagardogile jendea, denak ospatuko dute eta guri egingo digute halako harrera. Alkatea ere bertan da, eta hau izango da pixka bat harrera izango duena. Ikusten duzuen nola, prestatu digute halako lunch esaten dena, baina Zagardoarekin busti egiteko, bai? Hor kanpoaldean dago plaza, non jendetza bilduko da, edo hori nahi genuke, jendetza bat biltzea, eta hor egingo dugu, harrera dena eta festa handia. Momentuz, guk lunch egin, eta... Jongotzo! Jongi, Hau da hore, gainera momentu hori... Euskaltegita jutezea, hori baten ikasi behar, gure mentuzko batea zuzen. Urtia pasata, igual itxeiteu. Nire euskaltegia esaten dudan bezala, maila pizka bat hobetzeko kanpoan egin beharko nuke. Orduan momentuz hemen txapolatzeko... Bai horko eskaletxean nola ez. Hori da, ze kompainia hona zuek etortzea, Pintxuak eta zeudela eta hemen bai. Debalde izango iazta. Bai, momentuz bai, ala esan digute. Ez dakit gero kanpokoan nola izango den, Barkatu, ez telebizioko atzea, telefinka, Ez, hau da lokalagoa, hemengoagoa, bai. Zerbait hemen lokala, hemengo aldean da bilena, bai. Ez da, bai, hemengoa da, bai. Badira, bai, begira. Denak ezagut. Ikusten duzu, hemendik aurrera festaziko dugula, beraz pizka bat moztuko dugu, guk ere disfrutatzeko, bale? Agur! Ez dugu izango eguardi onena, azken finean Zagardoak du inporta. Gaur hasten dugu denboraldia, Zagardotegiak jartzeko azutan. Guztia dago. Dago gozo eta fruta. Edan asko, gehiegi ez, mozkortu, pozez eta ilusioz posible baldin bada, baina inoiz ez alkoholez. Biba zuek, haupa Hernani, eutxi hor, urte berri hon. Ez dugu izango egualdik onena. Azken finean Zagardoak du inporta. Gaur hasten dugu denboraldia. Zagardotegiak jartzeko azutan. Izpitxin parta berde bat lertzean edalontzian. Urrezkoa dirudi entzuku goxo bat. Mesedez ozen esan, hemen dena librestela. Gauzak ondo zainduz, hobe pasatzen da eta. Zuentzat eskainia, gorputz danak jartzeko bero. Hau data Hernaniko Zagardo berria eta nire txotxero. Txotxero! Ezkerrik asko, Hernani! Aion. Aion.
Hau da, Hernaniko zagardo berria! Hori dizuela berriro. Onak egin diezazuela! Claro, beti pentsatzen dugu lehen aldia fulero izango dela horrela txarra, ez, amigaz? Baina lehen aldia txos egiten duguna, txika. Ez que zu basoaz beti al tirikitraukiz. Esan nahi nuen, izan dela esperientzia bat. Nik uste dut oso oroigarri eta oregarri. Osa, nik ez dakiz ze pentsatzen duzu. Niretako, bueno, nik oso txarto pasado, eta niretako kriston esperientzia izen da, baina oso txarto pasado. Nerviosa zeunde. Bai, baina gero ara igo eta, bueno, venga, aurrera, bai, eta gustora, azkenean oso pozik. Bai, hori da, lehen aldia izan dalako. Ainhoaren nervioa nolakoak izan dian esplikatzeko nik anekdota txiki bat kontatuko bere baimenarekin. Gutxi gora bera aspalditik prestatuta geneukan gaur hemen zer egin behar genuen, ostiralean ja gauza lotu genituen eta joan ginen etxera, eta bapatean siestarako momentuan, tak Ainhoaren mezua, nik uste aldatu egin behar dugula. Nik uste honek ez digula funtzionatuko, beste zerbait egin behar daukau. Deno gelditu ginen, baino hau noa dijoa. Eta behira ze ondo kantatu duen gaur azkenean. Bueno, Jaun Andreok gaur Jon Gotzonek esan duen bezala, bera da txotxeroa eta bera da zipoteroare esaten da, ez da? ¿Zipotero o zipotxero? Es que zipote da el... Ah, hori da? Osa, que beti bukatzen da lo mismo, hau. Da, hazi alde batetik eta bestera. Dena den gaur ezingo genuen gure kriaren presentzia gabe. Nik eban nuen itziteko asmoa, ez. Nahiko txolinduta eta arrotuta gaude. Eta horrez gain, sardo batzuk hartutare bai. Baina esan behar dugu benetako hori izan dela, guk egiten dugu programa humilontatik olako orea jasotzea, eta ezakit herri osoa, baina erdik bai hemendia, gure kolaboratzaile guztik etorri dira, gure amak, aitek, anaiek, aizpak, arrebak danak etorri dira, eta benetan oso emozionatuta gaude, eskerrik asko Hernaniri, Sagardo Gilei, Euskal Herri osoai, eta bi bazuek. Bueno, hemendikan Hernanitik zoz denboralderen irekierarekin, guri tokatzen zaigu esatea agur, eta kusi arte.